Gaur berton bildu gara 2026ko apirilaren 30ean arratsaldeko 7 dirala ohiko bilkura osatzeko. Bertoratutakoak Unai, Pepi, Iker, Aritza, Amets, Irati, Gorka, Bego, Naiara eta Javi. Beharrezkoa quorume dauela konfirmeten da, orduen organoa eratutzat hartu ahal da. Aztergaiak puntuz puntu joango gara irakurten eta bozkatzen. Lehenengoko puntue, 2026ko martxoaren 12an egindako ohiko bilkuraren akta honetzi hala behar balitz. Puntu honetan nono zer komentatekorik? Ez badauen, 2026ko martxoaren 12ko akta onartzeko bozkatuko dugu. Botoak alde, hau batez. Bigarren puntue, alkatetzaren dekretuen berri ematea. 2026ko 86tik 165 eraino. 86 dekretue, bat SA 2025 hogei zehapen espedientean instruktore berria izendatzea. 87 bat SA 2025 hogeita bost zehapen espedientean instruktore berria izendatzea. 88 bat SA 2025 hogeita sei zehapen espedientean instruktore berria izendatzea. Eta 89 bat SA 2025 hogeita zazpi zehapen espedientean instruktore berria izendatzea. 90 Urkitza eskolako eta Bakioko udaleko igogailuak 2026an mantetzeko kontratu txikiak TK Elevadores SLU enpresari esleitzea. 91 nominak ordaintzeko ebazpena. 92 2025-2026 ikasturteko lehenengo hiruhileko pintura eskolako errolda onestea. 93 Martatzori elkarteari film emanaldi baterako materialak lagatzea. 94 obligazioen ordainketa onartzea. 95 Bizilore elkarteari kulturretzeko aretoa erabiltzeko baimena ematea. 96 Makatzeko iturria elkarteari kulturretzeko aretoa erabiltzeko baimena ematea. 97 bat SA 2025 hogeita lau zehapen espedientean instruktore berria izendatzea. 98 hirigintzako administrari plaza ordezkatzeko bitarteko funtzionarioa izendatzea. 99 kudeatzaile ekonomikoaren lanpostu hutsa betetzeko bitarteko funtzionarioa izendatzea. 100 arkitektoaren lanpostu hutsa betetzeko bitarteko funtzionarioa izendatzea. 101 Biosek enpresari kontratu txikia esleitzea Bakioko udalerrian listor asiarren populazioa kontrolatzeko kanpaina bat egiteko. 102 Mungi atletismo taldeari lau aizeta trail lasterketaren 5. edizioa antolatzeko udal baimena ematea. 103 Urkitza guraso elkarteari San Jose eguneko azokan postu bat jartzeko baimena ematea. 104 Arte eta parte elkarteari San Jose eguneko azokan 15 postu jartzeko baimena ematea. 105 Guggenheim Urdaibai Stop plataformari martxoaren 21ean San Jose eguneko azokan informazio eta salmenta mahaia jartzeko baimena ematea. 106 obligazioen ordainketa onartzea, 107 obligazioen ordainketa onartzea. 108 San Jose jaiak direla eta ostalaritza establezimenduen ordutegi orokorra zabaltzea martxoaren 19ko eta 21ko asteburuan. 109 Bakioko udala Bizkaiko Foru Aldundiaren foru kontratazioko zentralera atxikitzea onartzea. 110 Sare feministari martxoaren 17an udaletxeko plazan zainketen eremu bat sortzeko materialak lagatzea. 111 Zorgailu bat eta metalesko obra kuadro bat hornitzeko kontratu txikia esleitzea Suministros Industriales SL enpresari. 112 Alaiki enpresari kontratu txikia esleitzea martxoaren 19an eta 21ean antolatutako ekitaldien zenbait zereginen zerbitzua emoteko. 113 Urzabal inguruan instalatzeko 30 pibote hornitzeko kontratu txikia esleitzea Protres Kimika SL enpresari.
114 R51 zigor espedienteari buruzko ebazpena. 115 izar txiki abesbatzari Ibarretako areto bat erabiltzeko baimena ematea martxoaren 20an, entseguak eta tailerrak egiteko. 116 Bakioko udala zazpi bandera hornitzeko kontratu txikia Toldos Korbiz SLU enpresari esleitzea. 117 Kiroldegiko eguzki panel termikoa ordezkatzeko kontratu txikia Remika enpresari esleitzea. 118 Zubiaur 42-43 inguruan urbanizatzeko proiektuaren lehenengo fasearen erredakzio lanetarako kontratu txikia Astigarraga arkitektura enpresari esleitzea. 119 Jataondo landa garapeneko elkartearen eta Bakioko udalaren arteko hitzarmenaren luzapena onartzea. 120 Madera Zarantzarri SL enpresari kontratua betetzea bermatzen duen abala itzultzea. 121 Telmo Pires Aliste Porfirio Manuel Pires González Carlos Albe enpresari Zubiaurreko bideetatik egurra ateratzeko jarritako abala itzultzea. 122 Telmo Pires Aliste Porfirio Manuel Pires González enpresari egurra ateratze lanen abala itzultzea. 123 Bentaldeko jaiak ospatzeko eta udal materiala erabiltzeko baimena. 124 Telmo Pires enpresari egurra ateratze lanen abala itzultzea. 125 Autotalleres Lauloiu SL enpresari kontratu txikia esleitzea kamioiaren konponketa mekanikoak egiteko. 126 Equipamientos y pavimentos instalaciones 360 SL enpresari kontratu txikia esleitzea padel pistako zorua birjartzeko. 127 Bakioko udaleko kudeatzaile ekonomikoari beste administrazio publiko batzuetan egindako zerbitzuengatik 3 urtetakoak aitortzea. 128 Ingek Ingeniería Geológica y Geotécnica enpresari kontratu txikia esleitzea Birjilandako bidea 6ko espondaren azterketa geoteknikoa idazteko. 129 Pareiso SL enpresari kontratu txikia esleitzea kamioiaren karrozeria konponketak egiteko. 130 Bakioko udaleko arkitektuari beste administrazio publiko batzuetan egindako zerbitzuengatik 3 urtekoak aitortzea. 131 obra lizentzia ematea Mendialdeko bidea 2ko 8. lonja eraberritzeko. 132 Hirigintzako administrariari beste administrazio publiko batzuetan egindako zerbitzuengatik 3 urtekoak aitortzea. 133 nominak ordaintzeko ebazpena. 134 Afaderi baimena ematea Aste Santuan Arezabaleko plazan enderikan azoka atrakzioak eta txurro denda jartzeko. 135 Urkitza eskolari martxoaren 26an korrika txikia antolatzeko baimena ematea. 136 Peoien lanpoltza zaharra indargabetzea eta aldi baterako peoi lanpostuak betetzeko lanpoltza berria osatzeko oinarri arauak onartzea. 137 Trafiko izun baten 200 euroko itzulketa egitea. 138 Suak itzaltzeko kamioiaren karrozeria konpontzeko kontratu txikiaren zenbatekoa zuzentzea hasierako aurrekontuaren eta aurkeztutako fakturaren arteko aldea justifikatu ondoren. 139 Limpiezas Industriales Morga SL enpresari kontratu txikia esleitzea euriuren utzetak garbitzeko. 140 Murieda Sanaiak SL enpresari kontratu txikia esleitzea 4 nahasgailu dutzetan jartzeko. 141 Bakioko udala bromo zunda bat eta pompa dosifikatzaile elektromagnetikoa batez hornitzeko kontratu txikia Pool Sport Soluciones SL enpresari esleitzea. 142 Limpiezas Industriales Algarbi enpresari kontratu txikia esleitzea 4 udalerriko saneamendu sare osoa garbitzeko. 143 Promociones Iturrigorrialde SL enpresari kontratu txikia esleitzea Kiroldegiko fatxadaren behealdearen saneamendua egiteko. 144 Prezero enpresari kontratu txikia esleitzea Aste Santuan kaleak garbitzeko errefortzu zerbitzuagaitik.
155, Belako Lanak SL enpresarekin lorategi eta berdeguneak zaindu eta mantentzeko sinatuta dagoen kontratua urtebetez luzatzea 2026ko uztailaren 10-etik aurrera ondorioak izan ditzan. 156, Izartxiki Abesbatzari probalekua eta udal materiala erabiltzeko baimena ematea. 157, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari Areagako aparkalekua erabiltzeko baimena ematea, apirilean eta urrian motozikletak segurtasunez gidatzeko prestakuntza programa aurrera eramateko. 158, Bakioko hondartzan surf eskolen lizentziak esleitzeko oinarri arautzaileak onartzea. Hondartzaren erabilera, bainu hartzaileen segurtasuna eta igeriketa librea bermatzeko. 159, baserri bat birgaitzeko obra lizentzia ematea. 150, Goiritek zerbitzuetarako kontratu txikia esleitzea San Jose 2026ko lan elektrikoak egiteko. 151, AXA Aurora Vida S.A. enpresari Bakioko udaleko langileentzako bizitza aseguru kolektiboaren esleipendun gisa dokumentazio eta behin betiko bermea aurkezteko eskatzea. 152, obligazioen ordainketa onartzea. 153, bitarteko funtzionario izendatzea, etxe bizitzaren arloko aldi baterako udal programa bat gauzatzeko. 154, asesores locales consultoria S.A. enpresari, fidantza itzultzea, trafiko, ota eta animalien zehapen prozedurak kudeatzeko lankidetza zerbitzuaren kontratua amaitu ondoren. 155, obra lizentzia ematea, eraikin baten EIT, eraikin ikuskapen teknikoa, txosteniko patologiak zuzentzeko lanak egiteko. 156, AXA Aurora Vida S.A. enpresari, Bakioko udaleko langile eta korporatiboen bizitza seguru kolektiboaren kontratua esleitzea. 157, lurzati bat izteko lanak egiteko irigintza lizentzia ematea. 158, Zeretzo SL enpresari zerbitzuetarako kontratu txikia esleitzea, atea fabrikatzea eta muntatzea talasoterapiako sarbidean. 159, Garbi Bakio enpresari kontratu txikia esleitzea jaiegunetan zastarrontziak usteko. 160, Goiritek enpresari zerbitzuetarako kontratu txikia esleitzea udal eraikuntza ezberdinetan lan elektrikoak egiteko. 161, Hilti enpresari kontratu txikia egitea udala tako kimikoen kitak hornitzeko. 162, Lorenzo Puertas y Cierres S.A. enpresari zerbitzuetarako kontratu txikia esleitzea hondartzako aldageletarako atea hornitu eta jartzeko. 163, C. Flores y Plantas SL enpresari kontratu txikia esleitzea futbol zelaian aparteko lanak egiteko. 164, obligazioen ordainketa onartzea eta 165, obligazioen ordainketa onartzea. Dekretuen gainen galderarik azalpenik holan bada, ekarpenik edo ez komentariorik ez badauen, dekretuen barri emona geratuten da. Aztergaien 3. puntue, alkatetzaren 2026ko 109 dekretua, Bizkaiko Foru Aldundiko kontratazio zentralari atxikitzeari eta haren kudeaketari buruzkoa berrestea, hala badagokio. Aldundiko kontratazio zentralaren bitartez, udal eraikinetako edukiontzi higienikoak kontratatzen doguz. 2026an bukatu zan aurretik zetorren esleipena. Orduen, orain barriztuen bide, haurekaz daukagun hitzarmena. Hitzarmen hau plenoti pasabide barriztapena. Epetik kanpo egon ginelez eta premiazkoa azalez, dekretu bitartez egin zan, beraz plenoti pasabide dekretue berresteko. Hemen inguruen azalpenik edo galderarik bat zuen. Proposamena bozkatzera pasako gara,
Alkatetzaren 2006ko 109 dekretua, Bizkaiko Foru Aldundiko kontratazio zentralari atxikitzeari eta haren kudeaketari buruzko berrestea. Aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntue, 2006ko 109 dekretua, NES funtsen esparruan jata ondoren programa luzatzeari buruzkoa berrestea, hala badagokio. Bakioko udalak eta jata ondo landa garapeneko elkartearen artean, hitzarmena dago NES funtsen kudeaketa egiteko. Hitzarmenaren 11. atalean, 2006ko ekainaren 30 arteko luzapen bat egiteko aukera aurre ikusten da. Hitzarmena osoko bilkuran onartu zen, eta beraz NES funtsetako justifikazio dokumentuak oso exigenteak esatin direlez, segurtasun juridikoa gaitik, plenoak berrestea, hobiena esango lekide hau dekretue egoteko arazorik. Galderarik edo azalpenik. Proposamena orduen, alkatetzaren 2006ko 109 dekretua, Next Generation funtsen esparruan jata ondoren programa luzatzeari buruzko berrestea da, aldeko botoak. Aho batez, 5. puntue, itzitako ekitaldietako fakturak ordaintzeko kredituen judizioz kanpoko aintzatezpenaren espedientea onartzea, hala badagokio. 2024ko ekitaldiari dagokion 3 faktura aurkezten dira plenuen. Faktura honek materiala hornitzea eta makinak alokatzeagaitik izan ziren 2024en emondako zerbitzu honek. Faktura honek ezin ziren edo gure sisteman ezin sartun eta enpresigaz komentata arazo informatikoren batengatik 2025ko azkanatan jakin genuen dauzena honek pendiente. 2024ko fakture dizenez, plenotik pasa bihar diez ordaindu ahal esateko. Orduen, proposamena da, espedientean dagozan fakturak kredituen judizioz kanpoko aitorpena onartzea, faktura horrek eratorritako betebeharrak aitortzea eta horiek ordaintzeko baimena ematea. Azalpenik edo galderarik honen inguruen. Beraz, espedientean dagozan fakturak kredituen kanposko aitortzapena onartzea eta hortik eratorritako betebeharrak eta ordaintzeko baimenak ematea, bozkatzearen aldeko botoak, hau batez. 6. puntue, hasiera batean onestea, etxeko animalien babesa, ongizatea eta edukitze arduratsua arautzen dituen udal ordenantzaren aldaketa hala badagokio. Bueno, gaur hona dakargune da, 2024en más o menos hasi gendun estatuan aprobesan 7/2023 legearen egokitzapena, hasi gendun prozedura, eta hona dakarguna da, ja, prozedura horren bukaeran, ordenantza proposamen bat, publikatua, argitaratua izeteko, Bizkaiko boletin ofizialean. Orduan, ordenantza honen helburua da, etxeko animalien babesa eta betebeharrak arautzea, eta orduen, esan duan moduan, 7/2023 legearen egokitzapena da, lege horrek defini duten deuselako udalak dekiesela kompetentzia batzuk, eskumen batzuk. Orduen, 2024ko, ona ekarri arte ordenantza proposamena, 2024ko irailean udalak galdeketa bat egin zeuen, online galdeketa bat izen zen, aukera gontzan bebai presentzialki galdeketa hori erantzuteko, eta galdeketa horren helburua izen zen, ordenantza hori egokitzeko beharraren inguruan hitz egitea, helburuaren inguruan
hitz egitea, eta batez ere proposamena jasotzea animali eta herritarron arteko elkarbizitzaren inguruan. Hor, 12 herritarrek erantzun zuten galdetegia osorik, beraz, esan dezakegu 12 herritarrek parte hartu zutela. Proposamen gehienak jaso genduzanak izen ziren, apurbet, txakurren kaken ingurukoak, txakurrak solte doazela bakeja desberdinak jaso ziren, batez be, legeak berak esartzen zeuzen artikulo desberdinen inguruan hitz egiten zeuen. Baina, bebai jaso genduzan, batez be, txakurrek 10 joan behar deurielez edo lotuta joan behar deurielez, egon ziren proposamen batzuk txakurrak aske ibilteko, eremuak falta zirela esan zeudiesanak. Hau, konpartitu gendun batzordietan, eta orduan horrera bak izan edo adostu zan, interesantea izango zala, txakur horrek, solte joateko eremuak definitzeko orduan, beste galdeketa bat jartzea maiganean, edo beste galdeketa bat planteatzea. Orduen hor, 2025ko urtarrilean argitaratzen da beste galdetegi bat, eta galdetegi honek bai eduki zeuen erantzun nahiko potentea, 105 herritarrek erantzun zeuen galdetegia, eta galdetegi honek batez be planteatzen zeuena zen, herriko 5 gune zabaltzea txakurrak aske joateko, gero, orain ordenantza bere bidea egiten duenean, desarri barko gara, bat, zelako, gune horrek zarratzen eta, araudi propioa eukiteko adostasunetara heltzen, baina hor planteatu genduna zen, 5 gune, ondo ikusten dozu, txartu ikusten dozu, eta zer gune gehiago proposatu beharko ziren. Hor, planteatu dana da, Moie Puntan, Atxagan, Solosarren eta Ibarretan eta Bakean eremuak zabaltzea txakurrak solte joateko, eta gero gehien proposatu zirenak, horretatik aparte, jendeak eskatu zeuen hondartzan aske joateko eskubidea eukitea txakurrak, eta gero, kostako bidean, aske joateko planteamentuak egin ziren. Guzti honek jasota, ordenantzak proposamen batzuk egiten deuz, 2025ko azaroan, udalak proposamen bat edo zirriborro bat planteatzen deu, argitaratzen deu eta epe bat emoten deu, herritarrak proposamenak egiteko, ondo edo txartu ikusten dainak egiteko, ez da proposamenik jaso, beraz, orain dakarguna ona da, orduan atara gendun zirriborroa. Zirriborro, ordenantza proposamen honek 2 erantzkin dekoz, eta hemen 2 erantzkin hauetan planteatzen dire alde batetik txakurrak aske joateko eremuak, zeintzuk izango diren, eta planteatzen da bebai, hor badau, legeak esaten deu, txakurrak ez direla 24 ordu lotuta egon behar, orduan guk proposatzen, edo ordenantza honek proposatzen deuena da, lotuta euki beharrean, itxidura batzuk proposatzen deuz, apurbet, bermatuko deurienak, oinezkoak pasetan direnean, edo herritarren segurtasuna, eta aldi berean, oreka bilatzen deuela bebai, txakurra lotuta ez egoteko proposamen horregaz. Eta gero, txakurrak aske ibilteko eremuen inguruan planteatzen duguz eremu batzuk, baina errepasatzen da bebai, naiz eta txakurrak aske joateko eremuak izan, araudi bat eukiko deuriela. Ezin direla edozein modutara aske egon. Aske egon da bere, kontrolatuak egon beharko direlako. Planteatzen dana dire, txakurrak aske egoteko eremu moduan defini duten dire, Atxaga bidearen ondoan dagoen eremu berdea, planteatzen dana da, eremu berde horretan esi bat jarriko dala,
aske badauz bere, bidera eta herritarrak ibiltzen diren eremuetara, ez urtetako eta kontrola hobeto bermatzeko. Beste planteamendu bat da, kontutan izan da, Bakio, Estepona ibaiak zeharkatzen duela, txakurrak Estepona ibaiaren eremu batzuk aisialdirako eta soltegoteko erabili ahal izatea. Ibarretan bebai planteatzen da errekaren ondoan dauen eremuan txakurrak aski ibiltzeko aukera egotea, eta beste alde batetik hondartzari dagokionez planteatzen dana da lege honek edo ordenantza honek ez dela arautuko eta hondartzaren erabileraren ordenantzak arautuko deuela unean une noiz joan alko diren edo joan alko badire soltuan txakurrak. Orduan, hondartzari dagokionez ordenantza honek ez deu arautzen, beste ordenantza bat dekogulako hondartzaren erabilera arautzen duena. Orduan, beste guztia da, egiten duguna da, estatuko legeak arautzen duen hori, eta udalari emoten dutxon eskumen horrek, jasotzen dugu ordenantza honetan, eta listo, hori da planteamentua, nahi ganean ipinten duguna. Prozedura ordenantzen aldarazpenerako, udala osoko bilkurak dako eskumena onartzeko eta aldatzeko, onartuta gero, 30 eguneko epien publike bide, jendaurrean jarri behar da, eta alegaziorik ez badauen, onartutzat hartzen da, eta indarrean sartzen da, testo guztiz de publiketen da nien berriro boletinen. Kalderarik edo? Gure aldetik esateko, hemen, noski baiezkoa emongo dugula, ametxek esan duen moduan, batzorde ezberdinetan ikusi dugun gai bat dela, eta logikoki begi honez ikusten dugu, oinarri legal bat eukitzea, ez da hemen bakion. Gero beste alde batetik bebai, uste dugu garrantzitsua dela orain, aprobatu eta gero, udaletik informazio kanpaina bat egin bar dela, uste dugu, azkenean gu hemen plenoan gauz, gu padakigu zer aprobatzen den, eta zer ez, azkenean aprobatzen duguna herritarrei heltzea bebai, uste dugu garrantzitsua dela, orduen, web orrialdeetan, sare sozialetan eta bar, informazio kanpaina bat egitea bebai, garrantzitsua dela uste dugu. Eta gero beste alde batetik bebai, ordenantza esaten diren gauza ezberdinak edo neurri ezberdinak herritarrek behar bezala, ordenantzari kasu egiteko bai, ez dut gure esan kontrol kanpaina bat egin behar dela, baina udala eta udaltxangoen artean bai, uste dugu ez gara izunetaz ez gara izunei buruz hitz egiten, ez ez gauza barkatu lienaz. Baina bai uste dugu inbardara kontrol bat edo herrei abisatu, zer egin alden, zer ezin den egin, udaltzaingoen laguntza bat, ezta. Orduen, guk esan dudanez, begi honez ikusten dugu ordenantza hau, eta, noski, baiezkoa emongo dugu. Gure aldetik jasotzen dugu proposamena, pentsetan dut proposamen oso ona dela, eta, orain, zundin esun moda, landuko dugu, uste dut egokiz edala planteatzen duzuena, eta, horretan lanean pareko gara. Bozkatzera pasako gara orduen? Hasiera batean onestea, etxeko animalien babesa, ongizatea eta edukitze arduratsua arautzen dituen udal ordenantzaren aldaketa. Botoak alde, hau batez. Zazpigarren puntue, bat SEA 2025-20 zehapen espedientearen ebazpen proposamena onartzea hala badagokio. 2025ko ekainaren 5ean hainbat salaketa aurkeztu ziren udalean, eta besteak beste, salaketa horren artean, interesdunaren jabetzako txakur batek 4 txakurkume zituela adierazten zan. Alkatetzaren dekretu bidez zehapen espedientea ireki zen, eta espedientea tramitatu danen heinean eta konpainiako animalientzako zerbitzu integralak ematen dituen udalak
kontratatutako zerbitzuekin egiaztatuta, kontuan hartu da animalia arriskutsua izan daitekeela eta ez dela bete txakurra esterilizatzeko bete beharra. Guzti horren ondorioz, instruktoreak proposatutako behin-behineko neurriak interesdunari jakinarazi zaizkio zehapen proposamenean. Zehapen hau oso larria danez, udalbatzak erabaki behar du proposatutako edo instruktoreak proposatutako neurriak ezartzea interesdunari. Espedientien ganeko galderarik edo azalpen gehiagorik ez badan behar, ebazpen proposamena udaleko osoko bilkuran bozkatzeko hurrengoa da. 10.000 euroko zehapena ezartzea, eta gero zigor erantziei dagokienez, arau ustea jokabide errepikakorra dala kontuan hartuta, honako hauek proposatzen dira. Arau haustearen zede den animalia konfiskatu eta harrera zentro batera eramatea. Arriskutsuak izan daitezkeen animaliak edukitzeko gaitasun gabetzea 8 urterako interesduna. Eta arriskutsuak izan daitezkeen animaliak edukitzeko 2023ko 284 dekretuaren bidez emandako lizentzia etetea eta kentzea. Horrek neurriz diez proposatzen direna. Botoak alde, aho batez. Eta azkenengo puntue, eskaerak eta galderak. Eskaerarik, galderarik, ez dago ezer, besterik ez badauen, bukatutzak temongu, zaiue, arratzaldeko, 7 dizela.